Kaixo, ni Maitane Morales naz, Gatikan bizinaz eta gorputz hezkuntzako irakaslea naz. Eta, bueno, hemen Gatikan, Gatikako bizikleteruen ordezkari moduan etorri naiz. Bueno, nik uste dut euskara egoera larri batean dagoela eta, bueno, euskaldun guztiok modu batera edo bestera parte hartu beharko genukela egoera horri buelta emateko, egoera hori aldatzeko. Ibiltzen gara beldur gabe. Euskara Gatikan nahiko sendo ikusten dut, baina hala ere Gatikar askok naiz eta euskara hizkuntza jakin, askotan ez da izaten ohikoena plaza inguruan euskara entzutea. Orduan, nik uste dut hori aldaketa bat egin beharko genukela, bestela atzera pauso bat izango litzateke. Bueno, nik uste dut aurrekoarekin komentatuz, nik uste dut danok egin beharko genukela lehenengo hitza euskaraz. Eta alden neurrian, hurrengo hitzak ere euskaraz hitz egin beharko genituzkela. Nik uste dut euskararen berezitasun oso nabarmen bat dela, oso ezaguna da, baina beste hizkuntza batzuekin konparatuta genero bereizketa. Nik uste dut gure hizkuntza honetan apalagoa dut. Eta guzti hau ikusita, ni hau bizi moduan parte hartuko dute euskaraldi honetan. Zaiena